Hitzarmenen alde, hemen gaude, Lab sindikatuak protesta egin du gaur eguerdian Adegiren egoitzaren aurrean. Lan erreforma kritikatu dute eta honi aurre egiteko hitzarmenen beharra aldarrikatu. Adegik badaki enpresetako arazoa ez gara langileak. Adegik badaki krisi hau ez dutela gure soldatek sortu. Adegik badaki enpresak aurrera egingo badute ez da izango soldatak murriztu egiten direlako, baizik eta behingoz konpetitibidadearen, lehiakortasunaren, eredu ekonomikoaren, eredu sozialaren eztabaida egiten dugulako eta horren gainean eredu ekonomiko berri batera eramango gaituen akordioak eraikitzen ditugulako. Adegiri langileak menperatu nahi izan leporatu diote. Patronalaren obsesio hori elkarrizketa eta konponbidea oztopatzen ari dela salatu du Labek. Oztopatzen ari da benetako elkarrizketa. Oztopatzen ari da akordio horiek egiteko bidea eta oztopatzen ari da enpresen arazoak, langileen arazoei behingoz aurrez aurre begiratu, eztabaidatu eta horien gainean konponbideak eraikitzen aritzea. Lab sindikatua eskualdez eskualde ari da batzarrak egiten negoziazio kolektiboa egoera berrira egokitzeko eta horretan jarraituko dutela adierazi du Ainhoa Etxaidek. Beraz guk patronal horri enpresaz enpresa aurre egiten jarraituko dugu. Gure hitzarmenak defendatzen jarraituko dugu, soldatak defendatzen jarraituko dugu, baina horrekin batera eta horren gainean ere akordioak eraikitzeko bidea zabaltzeari garrantzia handia emango diegu, gure konpromisoak bereganatuko diogu eta berriro diogu enpresari deitzen diogu interlokuzio berriak eraikitzera patronal hauekin ez dagolako inolako akordioetarako aukerarik.